Kaixo eta ongi etorri. Kasu honetan, bigarren modulua aztertzen ari gara, bertan enpresaren gizarte erantzunkizunaren inguruan sortutako kodeak eta ekimenak ditugu aztergai. Eta orain, jarraian, esplikatuko dizuedana edo azalduko dizuedana izango da ekimen horiek, baina kudeaketan erabiltzeko sortu diren arau eta gidak zeintzu diren. Grafiko honetan ikus dezakegunez, ba hemen agertuko lirateke kudeaketan erabiltzen diren eredu edo ekimen desberdinak, eta esan genezake ba grafikoan agertzen diren guztiak bat izan ezik mundu mailakoak edo globalak direla. EMAS izango litzateke Europar Batasunean, Europar Batasunerako sortuak eta beste guztiak esan dudan bezala globalak izango lirateke. Ikusten dugu ere, arrakastatzuena guztionen hauen artean, ISO 14001 dela. Hori dela eta hasiko gara aztertzen, eta bueno, lehen da bizi esan beharko litzatekena da, ba, ISO 14001 ingurumen alorrera bideratutako ekimen bat dela, eta hor ikusten dugu zein diren beharrezko enpresek behar dituztenak ISO 14001 aplikatu alizateko. Ba, ingurumen alorreko politika, ingurumenari loturiko aspektuen ebaluazioa, eta bar. Informazio gehigarria daukazue, ba hor azpian jarri dizuedan esteka horretan. Aipatu beharra dago ere, prozesura bideratutako ekimen badela, eta enpresek normalean ziurtagiri bat lortzeko helburua dutela. Baina ez dauka zertan ziurtagiria helburua izan beharrik kudeaketan, barne kudeaketan erabiltzeko ere baliogarria delako. Kasu honetan, puntu sendo eta ahul batzuk planteatuko ditugu. Puntu sendoen artean esaten da ba, egitura erabilgarria duela, alegia langileei jarraibide argiak eta langileen heziketa bultzatzen duela, eta baita malgutasuna duen ekimen bat dela edo gida bat dela. Bai, hasieran aplikatzen hasteko eta baita jarraitzen, hobetzen jarraitzeko pausuak argi azaltzen dituelako. Puntu haulen artean aldiz, agertuko litzatekena izango da, ba, ez duela errendimendu irizpiderik erabiltzen. Alegia, prozesura bideratuta dago, baina emaitzei buruzko informaziorik ez du eskaintzen. Eta baita ere, aipatzen dena askotan da, ba, enpresa handiei bideratu adagoela edo enpresa handientzat erresagoa dela, dagoeneko eskudeak eta sistema sendo bat ezarrita edukitzea beharrezkoa delako. Aipatu beharra dago ere, kostu esanguratsuak suposatzen dituela enpresa batean ISO 14001 aplikatzeak, eta baita ere, askotan faltan bota izan zaiola ekimen honi, ba, interestaldeekiko harreman estuago bat izatea. EMASA aipatu duan bezala Europar Batasunaren inguruan sortutako ekimen bada, eta hau ere ingurumen alorrean ezarrik beharko genuke. Kasu honetan, bere helburua izango litzateke, ingurumenaren inguruan ba, hobekuntza etengabea bultzatzea, eta alor honetan informazio egokia eskaintzea ere. Bete beharreko baldintzak hor ezarri dizkizuet, aipagarria izango litzateke kudeak eta sistema bat ezartzea zeratzen duela, behartzen duela, eta konkretuki ISO 14001 erabiltzea aholkatzen duela. Informazio gehigarria ere hor izango duzu esteka horretan, eta ba, kasu honetan esan beharko litzateke ere ingurumenaren inguruan sortutako ekimen bat dela. Ingurumenetik at, ba, ze Social Accountability 8000 ekimena edukiko genuke, eta hau da langileen eskubideetan barneratzen da, alegia zentratzen da, esango genuke giza alorrean zentratzen dela. Lanaren nazioarteko erakundeen hitzarmenetan eta ISO-ak kombinatzen ditu, esan beharra dago naiz eta sektore guztietara bideratu, normalean sektore konkretu batzutan esartzen dela gehien, ba normalean zera lan baldintzak askarrak izaten dituztenak, edo behintzat fama dutenak erroparena, jostailuena, zapatena, nekazaritza sektorea, eta abar. Punto sendo eta ahulak aipatuko ditugu kasu honetan ere, eta punto sendoen artean aipagarriena izango litzateke ez dela prozesura bideratutako ekimen bat soilik, errendimendu informazioa ere eskaintzen duola. Eta beste puntua aipagarriena izango litzateke, ba, errendimendu hori, segun eta nolakoa izan den, enpresek ziurtagiria galtzeko aukera izan dezaketela. Ondorioz, etengabeko hobekuntza bultzatzen duela. Ahulen artean, ba, ISO-rekin esan dugun bezala, enpresa handientzat erresagoa izango litzatekela zeratzea, esartzea, eta aipatu beharra izango litzateke ere, naiz eta eredugarria izan hornitzaile katean ezarri alizateko, ez duela obligatzen enpresa, ba bere hornitzaile katea arau hau betetzen duten enpresekin osatzera.
Azkenik accountability, mila serie zerak edukko genituzke, ekimenak edukko genituzke, eta hau bai da, aipatu ditugun guztietatik, ba, enpresaren gizarte erantzunkizunaren balioak osotasunean estaliko lituzkena. Ikusten duzuen moduan, hiru ekimen ditu, edo hiru arau eta manatzen da, eta informazio gehigarria lehen esan da bezala, ba, azpian jarri dizudan esteka horretan edukiko zenukete. Kasu honetan, garrantzitsuena izango litzateke, edo zera hau, ekimen hau zentratuta egongo litzateke accountability kontzeptuan. Kasu honetan, ba, kontu emate bezala itzuli duguna. Kontu emate honek zera esan nahi du, ba, erakundeak bere politikek, erabakiek, ekintzek eta produktuek bai eta hauen errendimenduak duten eraginari buruz gardena izatearen erantzukizuna onartu eta aitortzen dutela. Puntu garrantzitsuen artean, ba, aipatu beharra dago jasangarritasuna bermatzeko baldintzak esartzen dituela. Enpresen gizarte erantzunkizunean funtsezko gaien bidai horri bat eskaintzen duela, arau globala izanik, ba, edozein herrialdetan, edozein sektoretan aplikatu daitekela, eta lehen azaldu ditudan ISO eta social accountability arauekin batera ezar daitekela. Azkenik, puntu aipagarriena izango da, jarraian aztertuko ditugun komunikaziorako ekimenak laguntzeko ere balio duela, ala nola GRI-aren ezarpenean. Guzti hau interesgarria irudituko zaizuela espero dugu, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurren arte.